Bideo honetan edozein triangeluren ebazpeneko hirugarren kasua aztertuko dugu. Kasu honetan emango dizkigute bi alde eta alde baten aurreko angelua. Eta hiru data hauekin begiratu bedoea kapasa garen eraikitzeko triangelu bat. Datuak kokatzen baditugu, bai? Marra baten gainean jarriko dugu triangelua, eta marra horretatik neurtzen dugu angelua, emoten digutena, eta horren gainean jartzen dugu B aldea. Eta hain, A aldea hemen jarri behar dugu. Vale? A aldea, txikinegia bada, hor jarrita, ez da aiagatzen ikutzera beko marra, beraz, ez da egongo modurik eraikitzeko datu horiekin triangelu bat. Eta hori, kalkulak egiten ditugunean, agertuko zaigu ezinezko izango den gauza bat. Bebai, alda gertatu, aldearen neurria izatea nahikoa, eraikitzeko triangelu bat. Hori gertatzen denean batzutan, gertatuko da, ez dela izango bakar bat eraiki aldan triangelu baizik eta, holan jarrita aldea bebai, bigarren triangelu bat eraikitzeko aukera izango dugu datu bardinak erabiliz. Hori ere, prozesuaren garapenean, momentu baten bi angelu kalkulatu behar izango ditugu eta konprobatu behar izango dugu ea biekin posible dan edo ez. Kasu honetan, posible izango zen. Denen ez gara preokupatu behar guk, haren tamaina nolako da edo ez. Hori, bidean, agertuko zaigu eta ez da egongo arazorik. Eta hirugarren kasu bat, alda egon, eta da, aldea handiegia danean. Zehatzik, eraiki aldugu triangelu bat olanik, baina, giratzen dugunean, eraikiko zan triangelua, A angelua izten dau kanpuan. Hori ezinezkoa da. Vale? Kasu hauek, posible dezen kasu guzti hauek, juten gerenean ebazten, datuak aplikatuz, agertuko dira kasu guztiak. Beira. Kasu honetan. Baukagu A aldea 2, B aldea 5 eta A angelua 30. A aldea angelua eta B aldea izan da, B angelua izango dugu kalkulatu sinuen teoremarekin. Sinuen teorema hartzen dugu, ordezten ditugu datuak, eta sinu B bakantzen dugu. Sinu B, ona ekarriko dugu, bi zatitzen eta sinu 30 goian bidertzen. Hauze kalkulatzen badugu, sinu 30 bat biren denez, geratzen da 5 laurden. Eta 5 laurden da bat baino handiagoa. Eta sinu, eta kosinu bebai, ezin da izan bat baino gehiago. Minus bat eta baten artean egon behar da. Horrek esan nahi dau, hauze ezinezkoa dala. Beraz, datu horiekin ezin da triangelurik eraiki. Hau da, A, haren neurria, txikinegi izan dela. Guk ez dugu ikusi hori planteatu dugunean, hasieran, ez dugu neurtu hemen, baina bidian ailegatzen gara absurdo batera, beraz, badakigu zer dan gertatu, ze izan dan gertatu izan dan. Bigarren kasu honetan, A lau izan da, B 5 eta A 30, planteatzen dugu printzipioz, ez dakigunez haren neurria nahiko izango da, marrasten dugulanik pizkat formulak eta hobetu ulertzeko, eta lehengo moduan, A angelua eta B aldea egonda, sinuen teoremarekin planteatzen dugu kalkulatzeko B angelua. Bakantzen dugu sinu B, ordeztu ondoren, eta sinu Bren balioa, kasunetan bai emoten dau, bat baino txikiago den zenbaki bat. Orduan, badakigu kalkulagailuarekin B angelua aldugula kalkulatu, sin, arko sinu. Baina, ere badakigu, baditugula bi angelu 0 eta 180 artean, sinu bardina daukenak. Bata da kalkulagailuak emoten diguna, kasuetan hau, eta bigarrena izango da, 180ken kalkulagailuak emoten diguna.
eta biekin, bai, sinu bardina denez, ezin dugu esan bat ezin dela eta bestea bai, biekin egin behar dugu aproba, bale? Beraz, kasu bi izango ditugu. Beraz, hemen markatuko ditugu biak, hola. Lehenengoarekin, B ezagututa, eta A ezagutzen dugunez ere, C, gautan C azpi bat izango da 180 ken A, ken B azpi bat. Eta moten dau, 111 eta piko. C azpi bi, hau da, B azpi biaz egin daiken triangelua, kalkulatzerakoan, kasunetan, 180 ken A, ken B, moten dau 8 gradu. Hemen, bigarren aukera hau, baliogarria espada, urtengo zaigu angilu negatibo bat. Hirugarren kasuan zelan giratzerakoan aldea kanpora urteten zala, hauze kasua. Kasu horretan, hemen negatibo moten badau, hauzen genuke kendu. Kasu honetan, ez denez negatibo, baliogarria izango da, bi triangelo ditugu ja. Angiloak ezaguten ditugu ja, A, B eta C, eta bi alde. Beraz, falta da bakarrik kalkulatzea hirugarren aldea. Sinuaren teorema, A zati sinu A berdin C zati sinu C aplikatuz, C bakandu, eta kalkulatzen dugu C kasu bieta. Hirugarren kasua, hau da, A handiegi izan da, hemen, urtengo zaigu, C angelua negatibo dala, eta ardun, hauze desagertuko zen.